Atzaldeon? Atzaldeon, ze moduz? Ondo, eta zu? Ongi, ni ere, ongi, ontsa. Larresoron ondo? Ba, Larresoren ontsa da. Giro darrakin eta leku polita? Ba, arona dugu, gaur egun hauetan arona egiten du. Andria Largune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel jaune. Andria Largune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel jaune. Juan Cruz, noiztik Larresoron bizi izaten? Larresoren bizi gero hogeita mazazpi urte. Etxetik gertu, baina, aparte, ez da, alabiarrez edo, ez? Etxetik gertu, baina denbora berean pixka bat aparte, bai. Zailtasunak erdian diralarik, horrek apartatzen zaitu, igual kilometroz ez da aparte, baina egoeraz aparte egiten zaitu. Bai, urte askoan, ez da, arraze politikoa tarteko, urte askoan etxe ingurura ezin arrimau. Bai, hori izan da. Ez da egon konponketarik oinartian eta hola izan da bizia. Oin bagotzuk ere, aruz joateko, joaten za, oinati aldera? Bai, oin sorterria juteko aukera badut eta juten naiz, ez askotan, baina bai, tartezka juten naiz, eta gustora juten naiz. Bai, posik, hango lagunak eta ikusita, ez? Hango lagunak eta hango mendiak eta hango gora bera guztia, naiz denbora pasatu beti koguan izaten dituzu, arekin gelditzen zera, atxikitzen dituzu, nola esango dut, bizi guztirako atxikimendu hori bauzu eta orain berriz ikustia luriatzen du pixka. Gaur, hemengo jende bat erakutsi duztazu, ezta? Apurtxo bat, pelotarin bat bai eta... Azteko makila ezagun batzuk, ez? Egiten dituzte eta horiek ikustera joango gara, ez? Bai, makila tailerra ero makila lantegi bat badago hemen da aski ezaguna dira, bai izena handia ematen diote. Nahi bauzu estatu guztian, frantzes estatu guztian, eta eurak esaten dute, estadutik aparte ere, ezaguna dira, zonbait tokitan. Guazen ikustera? Bale, ikusiko dituzu, nola diran makila afera hori, nola eramaten duten familia horrek. Andria Largune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel jaune. Hainbat belaunaldi langintza horretan, familia makila egilea da Aintziart bergaratarrena. Bergara bai, izan be Bergarako jatorrixadako familixiak bestiak beste. Hala. Eta hemen gure izena, Aintziart bergara, Larresoa. Zuk egiten duzu edo aitak edo nork? Ene aita. Zu aitak? Ene aita, eta hemen ene aitaren aitatxi hor. Aitaren aitatxi. Juan Miguel jaune. Zu sortzez Bergara arraza? Ez, sortzez han Liaren lehioan. Sortzez. Aita Bergara? Ez. Mila sortzi egun. Eta goian hola inguru hortan. Eta bezian, Karlista gerla. Etorri zean Bergaratik? Bergaratik. Eta hori zuztar ez dakit zomitetxe. Ez zuten doa ikasozal. Nitz? Handitza pixka etorri. Beren izena ez duten ondeno eman. Neok ez dakit nola zuten eta beren apelidoa. Ez dut eman eren izena. Gero hartu zuten izena, Bergara. Bauzu honitz hemen nola. Beraz, bazuten beste abizen bat, baina etxuten galuzuten, etxe guzietan baituzu Naparroak. Hemen, etxe guzietan. Bastanarrak, dena bastanarrak. Eta denek eta izen bat ekarri dute, beren erriko izena eman diote. Haizu leheno eskolegian, etxeko izena miten zuten.
eta hori berriz, eta... Bastannekoa, aniz bada, hemen, zerak, denak hemen, denak. Eta barrenaldian, batez ere, emaztiak badian lanean izan, arrosan eta, badia beste eskualdekoak, zerbitzari etorri dena. Bai gorri, bai garazi, zerbitzari etorri, eta gero, hemen mutilatzen manda, hemen gelditu. Eta gero, mila behatzi unien, eta lauian, etxe zuten seminariboa. Bai. Eta etxe zuten bortua. Bortua hemen gozen. Nafarroako bortua hemen zen. Nafarroako bortua? Bai, 1004 jende. Denak lanian bortuen, seminarioan, goetxean eta teilaria bazen. Teilaria ere bazen? Teilaria. Eta goetxean zuzten telak, lehen zebaz, miratu baita. Marrekin eta hoik hemen pentsatu eti. Mahar. Zuek orain makillak egiten dizue? Eta guk, nik bakarrik, makillak egiten dut. Noiztik? Sortzetik, ez dakit. Eta nori esan didazulen, nori egin diozula zu makilla bat? Nori? Monzon. Azkena Macron. Macronen dako? Macrona izan adu, jada makilla. Presidentak? Duela hilata eta duia. Zan dizu, makilla... Hemen. Makilla izen handikoak egiten dituela. Eta ikusiko duzu, riga, aita senduak. Aita sendu guziek, denek, salbu, Gualko horrek eta izatuzte makilak. Denek. Zure makillak? Guginak, gugiak iazko makile gila. Bertze egite dute zerbait. Hemen inguruan ez da besterik, zena bezalakorik. Eta herrian ez da, eta beti gure familia izan da. Eta guai badie eta zerean, Gipuzkoan, eta... Makila, tailatu bat dira, Retentuztena, baina... Eta gero metala... Masinentzat, eta... Metal galestiak, batzuk urriak ere bai, izango dituzu. Ikusi duzu ardantza zautzen Bai, noski. Ikusi duzu argazki batean, eta ez nornaikin. Ikusi duzu norren. Ja ba. Han ikusi duzu. Gero. Nik errangabe, jakin oso. Eta Monzoni egin zenien orduan, Monzoni beste makilla bat. Goiza, eskida handia. Nik aste uziz, bi honez baden ikusteko. Monzon. Bi egunez behin. Gutzatzen, zen. Maria Jose. Eta nian itzen pilotan eta fagoa gaike. Eta gen eskidiate hori ordienak. Fagoa gaike eta kampeonek ginen. Eta noiz nahi beten ginen Holdat, eta Monzon guekin zen, hangotan, askotan, zendu Libanen zen. Orduan, hil zenean berarekin zuen makilla hori, eta lurperatu da makillarekin. Hoi da, historioa, erren historioa da. Ongi da. Eta guk hemengo presidenta nire mantut presidentak hemengoa deneri, De Gaulle eta Churchill herri bat, lehemizkoa hua eskaini haut. Endaian, Churchill, oiztan Churchill. Baina, bidali egiten diezu edo eskura ematen diezu edo haiek etortzen dira edo... Nik ba, aitak ez, baina nik ba. Haiek ematen dizu aita txike ba. Eskura eman? Personalki. Nik nahi dut eta ikusi nola puzten. Zeurriak ematia. Eta non eman zenioan Macroni? Macroni ez dut nik emana, hemengo eskaldunek eta antropiza hemengo eskaldunek emana diote. Hoika zerbait bazunina, mertzelatzua makilik izanen. Hoenek izate dute bakarrik makila. Pertsa ez dute izaiten. De Gaulle, Charles de Gaulle, aita sendua. Gehiago? Gehiago, Chirac, hoi aida pilotan, Irastorza. Irastorza, bai? Mi amintzen. Agira, Ardantza? Ardantza, bai, Reaganekin. Reaganekin, bai. Agira. Chirac nun da? Hor. Hemen Chirac, Cantona. Cantona, Eri Cantona, Bulgaria. Bai. Cantona, baduzu Lizarrazuan. Vicente. Eta Deschamps, con el alcalde
de Biarritz. Aha. Charlie Chaplin, hemen. Zita, Bai. Oe. Ima jende ezagun, Eta oai gure presidenta, Macron. Emmanuel Macron. Hene alaba. Hemen. Alabak eman zion? Alabak esplikatu du zer den makila. Aha. Nola egiten dugu. Da, hori zera, opari egiten diezue? Opari? Ez, hemen baduzu enpresak hemengoak Parisen diren, hemen. Aha. Denak Parisen, Bai. eta dintzen Macron, ministre de Ah. Finanz. Ministro zelarik, orduan. Si. Aha. Eta eman diot opari Makila. bat, bai. Oso. Andria largune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel jaune, Juan Miguel jaune. Andria largune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel jaune, Juan Miguel jaune. Andria largune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel jaune, Juan Miguel jaune. Bihar etorriko da Juan Miguel jaune, bihar etorriko da Juan Miguel jaune, bihar etorriko da Juan Miguel jaune, bihar etorriko. Hemen hilkida egun guziz, hiru lau egun jende. Egun guziz. Jendea biltzen da? Paskoa pasatu eta... Turistak? Ba, denetak, eskolenetak, da. Hala, erritarako fauna. Monsieur, On vous a vu bienvenue. sur l'écran. Oui. Vedette de cinéma. Bonjour monsieur. On a vu avec beaucoup de plaisir tout ce travail. Ze urrekin egiten dituzue makiak? Mispirondok. Mispirondoko. Ba, ara Hori da, eraita. Mendarita, bai, den izan gara elkarrekin. Ba. Bai. Zu, arrazki derrak, Azkera, Jende- ikusizu? Jende zauna. dantza. Bai, bai. Noiken da. Riganekin, Noiken da. Rigan, ez? Bai, bai. Makila egile bakarrik ez, pelotari be izan San Charles Inziartu Bergara. Mumiak da bizoin, bere denda eta tailerrondoko frontoian, Plaza Librian. Eta areiri begira... Zein dugu zain hemen, Jon Cruz? Ba, zain egona da Arman jaunarena, pilotaria izana da, osaizekua da sortzez, eta gero herri honetan Larresorren bizi da hori. Aha. Oso gizon mintza honekua, mintza erreza, euskaldun purra, eta zer esango dizu, gehiago horla. Berak esan dizela, ezta? Eixo, Arman, Berak esan da izan. Baina, Saldeon. zer moduz? Untsa, zure? Ongi, ongi. Bo. Zer izela, pixka irakusten hauei, umei? Badakite, airakasten berake. Ba, astezkenetan ora biltzen dira, astezken guziz, hola, uda delaik, plazan ari dira, biltzen dira 6-7 ume, eta justatzen dira elgarrekin, eta hala. Aha. Baziren lehen hori haundi hauak, ekipiak, eta hala, astezkenetan ogoi bat, guti gora 15 bat biltzen dira, eta dira pilotan. Gero gehiago etorreko dira? Ez, normalki baziren bertze bizpairu, binan jakin dut egorritan ez zintzutela hien, eta bezala, hokin buruatu gaut. Nauka agertuik, hau inat, nahi duk agertuik. Kamara ikusi dute eta hala, nahi dute agertu. Nola Ahí zu está. izena zu? Nola bizena, mintza? Gilen. Nola? Gilen. Eta nor duzu, ikusten dut aspeko, asegartzeko kamiseta duzula, nor duzu guztoko pilotaria? Abel. Ez, Abel? Orantxe utzi duena, zongi. Segizue pelotan eta grabatuko zaituzte jokatzen, Ai? Are, kanpoka artiste, kanpoka, Zinan ez zaitut ikusi. kanpoka.
uda delaik, hala, primaerei buruz aro delaik, kanpoan hemen plaza errebotian ari gira, eta gero negu partian trinketa bada, Larresoron, trinketa bat, eta han nola, euria izan edo ez, jokatzen adira. Ari dira, astezkenetan. Eta gero, zomait pare xapelketetan emaiten ditu, izenak emaiten, eta doain pixka dutenek eta gutizia pixkatuek xapelketetan emaiten ditu. Baina helburia ez da, lehenik pilotako guztia ukan dezaten, lehen gauza hori da, eskoraz egiten, hori bizik importanta da. Euskaraz? Ba. Beden euskaraz mintzatzen ez dakiteneke, badira azumet gauza pilotan hartzeko jakin behar dienak. Horik, zuri, neri, bego, aire, zer da, hamar batitz, horikin garbi da. Hori euskaraz ez dakienake hori ikasten doa ise. Eta hok, gutiz gehienak eskoldu nahi da bestalde. Eta txapelketak eta izaten dira asko, gero jokatu ahal izateko edo... Hemen ipagaldian bauzu beti udan plazako txapelketa dira, hasten dira guai maiatzean, eta gero importantena da trinketa, gero, bi horiek dira, plazakoa udan, eta trinketa da gero urrian hola hasten da, urri azaruan, hori martxo arte joiten da, eta ezkerparateko txapelketa bat ere sartzen da primadera alde horretan. Ezkerparetan nun jokatzen da? Hemen, iparaldeko txapelketa bat, bada... Baina ze frontoetan, badira frontoi asko dira ezkerparetarekin, bai? Badira apolitako, badira zomaitzu bai, badira bai. Endaiakoa adibidez, ezagutuenataik bat endaiakoa, profesionalak jokatu dute, biarritzen bada beste bat, Angilune beste bat, hiru horietan, beren enpresa profesionalak jokatu dute jaanik, Eta gero, herritik egiten badira, ezkerpara txipi batzu, eta adin hortako nahikoa da. Hauek, ume hauek, zer jarratzen dituzte gehiago trinketeko pilotaria, bertako iparraldeko pilotaria, edo ikusten du hor, asegartzeko kamisetarekin, erreferentziak nortzuk dituzte gehiago? Adin hortan, ez dute baitez bada biziki, zomaitzuk hasteko bai, Euskal Telebistako partidak segitzen dituzte, familiako ingurukoek ikusten dutelakoan edo. Gero gauza bada, polita dena, polita iruditzen zaidana, federazioko finalak direnean, trinketean, banatzen dituzte komitak pilota elkarte guzieri egan ezala. Zagitze adin arte, baina berdin 10 arte edola, doainik, norbaitekin, eta hola pilota partida doainik guzteko manera bat dute, pilota batasun batean ari badira. Eta hori uste dut ideia polita den, joetin dira, jendeak uste dute, goi mailako pilotariek ikusten dituzte, eta hori polita da. Zu zeure pilotari zana zara? Denboran hemen denak eginen gutiz gehienak pilotan, hemen etzen bertze joko, nien izemengoa errandauzutan, edo Juan Cruzek errandautzun bezala, ni hemen biziniz, hemen goaniz, baina eniz hemengotara, ni ortzaiztara niz, basena hartara, nerez. Eta pilotan egin zuen, trinketan edo ezkerparetan? Tipian denetan aizira, eta hasten zira hor bezala, plaza librean, trinketean, ezkerparatean, eta haundituta berdin gehiago molde batean bertzean baino bai. Esan digu horre Bergara, makillak egiten ditu honek, Pampi Ladusen entrenatzaile izan zela, bera? Hala ulertu dionik? Bai, egia da, izan zen 74an, Pampi, ez Pampirena bakarrik, baina munduko xapelketa batetan, afizionatutan, berak lagundu zituen, bai, hori egia da. Bueno, Pampi izan zen, gero izan dira Xala, González... Orain ez da iparraldeko pilotaririk egualdean edo? Batek, guai izenpetu du duela aste pare bat, eta garazikoa, bere aitare, etxegoen, hori Dona Zaharrekoa, Dona Zaharre da Donibane garazi ondoan, etxegoen, ertendezako, aita, aizana da profesionaletan 6-7 urte, Pampi hasita gero, etxegoen izan zen. Horren semiak, guai, izenpetu du asegarzekin. Joan den hastean nina du lehen partida Aimar Gola izolagin, lehen partida Iruñan. Hara, mementuan bakarra da, iparraldekoa. Izan dira pilotari honak, baina azkena Xala utzi zuena, baina... Xala, izan da ere zera... González, izan da ere Irigoyen daiakoa, izan da ere etxegoen hori, izan da Pampi, ni pixkata izan, eta hola, gutxi.
Gutisko ginen, ba. Gutisko ginen, ba. Zehaztuk egoaldean jokatu zenuen baita. Piskat, bai. Piskat jokatu nuen, bai. 4 urte, bai. Nortzuk ziren orduan, kontrarioak eta, zure garaian? Garaian, izarrak ziren Julian Retegi, Tolosa eta hori guia. Eta gu haintzin partidan ari ginen edo hirugarren partidan ari ginen. Hori da, mila esker. Iosetaz, plazerikin. Tipo jatorra benetan Arman jaunaren hau. Debagoienekoa naizela eta etxau bat diarregin, bere iniziatiba sondokerri baten zuraiden bizidan Aramaixoar bati. Eta ez du mendik partitu nahi gizon honek, zu bintzatu gabe. Zein mehaut nikoai. Azkenian baietz, fateko. Juan Cruz umiekin plazan itxi eta Arman eta Bixok zuraidera. Mea atxatzen indin, beste erintzen duatuko. Ni oinatikoa. Hori da. Bai. Segizaz behar ninik, Ni Aramaixokoa. Aramaixokoa, Hango eskuara jaztute dauket, baina bai, Aramaixokoa. Ze jenda Aramaixoko batek zudaire da, ez da hau? Be, gizon hori... Da, erruduna. Ezagutu nuen da una etorri nintzen. Duela... 26 urte. 26 urte. Bai. Eta, zer moduz bizitza iparraldean? Hasieran oso zaila izan zen, lehendabiziko 2 edo 3 urtetan Baionan bizi izan ginen, eta gero unat zuraidera etorri ginen. Hasieran gaizki bakizu ez da hango bizia, hemen. Beraz, zaila izan zen, gero pixkanaka moldatu naiz, eta orain biziki pozik naiz, bai. Gina oso hangoa eta hemengoa. Hori da. Nola ikustu duzu guai zue guria? Gehiago hemengoa, arabarra ikustu duzu, nola? Beti gaiten dut, bihotzean arabarra naizela, bestaldekoa, orain ere, hemen orain seme alabak hemen jaio dira, eta bihotza ere hemen dut, ala ere, eta gero bizia gozoa da, hemen, ere, batzutan eskaz dut, bai, tabernetan egitzea, bai, baditu lagunak, eta orain konten, gero noiztenka ere gaten naiz Aramaixora, duela 10 egun ere ama etorri zen, nire anaiarekin, eta opor guzietan joaten naiz, bai, lehen gehiago, zonbait egunez, lo egitera, aurrak tipiak eta zirelari, eta orain gutxiago, aurrak handituak dira, eta bata Parisen da, bestea ikasketak egiten ere, hor ibiltzen dira, beraz zailago da, besteraz bat gaten naiz. Ama handut oinon, ere anaiegabak ere, lagunak ere, beraz bai. Zu bakizu Aramaio badituela, ez dakit, 14 auzo edo zenbat da auzo dira? Ermitak edo badira, zomat, Eliza bat duzu fede handiko egia da hori? Fede handiko ez dakit, ohitura handiko, tradizio handikoak, ez dakit zon bat, gero auzo... Batekoa, Ibarrakoa nunga zaratu? Ni herrikoa bai, kalekoa esaten da, bada, Barajuen, Azkoaga, Gantza, Etxane, Aizola, Uribarri, Zuña, Untzilla, eta gero... Bai, ez da? Batzuk antzik, gero bada ere Gasteizeko bidea, hor krutzetan bada... Oleta? Oleta? Oleta bai, Bizkaiaren ondoan, Otxandio ondoan, han bada beste basariza bat, Mariseka, gero da ni eskondu nintzen tokian ere, Andra Mari, Ibabe Ama Virginarekin, eta gero... Hori solen ez da, gero, badira ez dakizun, 14 ez dakit, Auzo, ala Eliza? Auzo eta gero Elizak ere badira, adibidez Mariseka hori ez da auzo bat, bada kurtzetan gainekaldean. Eskote biztan pasatu zen hori, ebe emankizun batean. Ez duzu ezautzen zuk, Aramaio ez? Bai, izan iz. Haizu, ura diote, Suitza txikia omen da? Bai. Ederra benetan, Arras polita. Bai, ederra da, eta hori izaten dute batez ere Gasteizetik etortzen bide hortatik jausten girenean, hori ikusten da zinez bailara bat dela, hor bere anzulo batean bada Aramaio, eta gero dana mendiz inguratua delako. Bada Anboto, Teiamendi, Horisol, gero Gantzako atxak,
bai. Leku eder batetik beste leku eder batera etorri zinen zu. Bai, haure ezberdina da, ederra da ere, ederra da, bai. Parralde biziki toki politara, bizitzeko gozoa, bai. Eta ikusten da, 26 urtean hitz egiteko ere aldatzen zaiola bat izta. Bai, gero hemen ari naiz erakaskuntzan, eskola publikoan ari naiz B ereduan, han B eredua guti bada, hemen hainitzek egiten dute B eredua da, denbora erdiz frantsesez, denbora erdiz eskuaraz, beraz, ni ari naiz eskuara erakasle, beraz, hemengo eskuara ere kutsatuan naiz, gaiten alda, bai. Aztu zu pixka bat hangoa. Ba, gero zaila zaite, joaten azenean eta Aramaizora hango izkerarekin pixkat behar dut denbora pixkat berriz oitzeko, bai. Hemen joanen biharroz ezta, semearen bila? Bai, semea 3 hilabete eta erdi izan da Irlandan, eta gaur orain bostetan heldu da Miarritzera. Gogoz izango zara beraz ikusteko, Bai, biziki pozik, bai. Zenbat urte ditu? 19. Eta alaba 23 urtekoa Paris ondoan da, Marsin, erakasle ere, espainoleko erakaslea da. Ba, eskuminak. Bai. Eskerrik asko. Ez zuri. Bale. Hori dena grabatu duzu. Bai, grabatuta. Moztu orain. Ireskertzu. Eta nola bazira hemen? Gustatuko zaizu hemengoa eta hemen geldituko zara. Ba, agian bateaki. Gustatzen zait, Badira lehen ere hola eginak. Gero bizitzeko beste gauza bat da. Han poteoa eta hemen han bezala ez da. Ikusten zaitut oroitzen duzula oraindik hango zera, Maite duzula, Hori ez da azten. Ez da azten, ez da. Ba, etorri noizean behin, Bai, ale, agur. Aio, agur. Zureidetik buelta Larresorora. Han Juan Cruz hartu eta haren etxera. Arman lagunak iruango gaitu. Eta, Arman, zuk nola esatzen duzu Juan Cruz? Noiztik eta zer relata? Hemen, ni badu Larreso bizi girelagu badu 20 bat urte, eta hoi bat urte gertatu egian, dela bada kultur elkarte bat hemen, hotelore deitzen dena, eta hor gutzatu, ostatu batean baso batean gertatu, biele eta bertsu saio eta holako gauzetan gertatu gira, eta lagun. Ez begira mutu hori eta ege, bitzatzen gira. Urte batzuk, ez da gira, 12, horreztak izan gira, hola ezautu zaitu, aurretik ez zitan ezautzen. Nik ez baitu segitzen hola pelota gertutik ez dela behar bada ezautu. Bueno, Juan Cruz, eskerrik asko gaur Larresoron laun itxatik. Ez duzu eskerrik eman beharrik. Urringoan oinatin alkar ikusiko? Bai, espero dut, oinatin ikustia. Egun ematen. Oso ondo, bueno, goraintziak inguxo, oinatin inguruko zure launei eta, Txantxiko errai, goantziak. Eta ondo zaintzeko, herrialdia. Bueno, atza ikusi arte, eskerrik asko. Bai, zuri eskerrak.